Hau, froga bat da. Froga bat baino ez. Ideia bat frogatzen ari gara. Zer izango litzateke, ez ezagun bati begietara begiratu eta pentsamenduak azke ustea. Zer izango litzateke, beste pertsona baten pentsamenduak entzutea. Adibidez, bi pertsona hauek. Begiratu ditzagun. Badirudi, zerbaitetan ari direla. Arrazoiren bategatik daudela hor. Hor, norbaiti itzaroten egongo balira moduan. Nola iritzi dira ona? Nondik datoz? Zer egiten dute batera? Zergatik daude horrela, bata bestearen ondoan, aurrera begira? Dirua jaso dute hau egiteko? Eta hala bada, zenbat? Agian hor daude, begiratuak izatea atzegin dutelako. Miretziak izatea atzegin dutelako. Agian hor daude, Mexiko. Baina beraien pentsamenduak, Tokio. Londres. Beste leku batean Atene. Daude. Bombai, La Habana, Berlín, París, Praga, Lisboa, Moscú, Río de Janeiro, Quebec, Nueva Delhi, New York, Marrakech. Ilargira bidaiatu. Roma, mendira igo, futbola, asko ligatzea, El Cairo, sugea, lebatza, Playboy, kirolak, loresaina, asko ligatzea, kloro usaina, Amsterdam, gorria, travesti, mina, etxe, mari, bans, stripper, tabako usaina, espagetiak, Coca-Cola, gorrotoa, maitatu nazatela, laranja, Drácula, New York, marrastea, Paris, Ternua, Olentzero, hor dagoena, Berlin, surf, Matzalenda, Turquesa, Kilimanjaro. Hor dagoen mutila, Igor deitzen da. Igor, kontzentratu zaitez. Hiru puntu hauek eta partida irabazita dukagu. Bat, bi, hiru eta fup. Bai horixe. Jos! Beste norbait izatea gustatuko litzaidake. Adibidez... Adibidez Garazi. Edo Christian? Bai, Christian ere bai. Jaione. Jesua. Oiane izatea esan bat ere txarto egongo. Bueno, naia ere maja da. Eta Jon? Ernest. Ernesten izena asko atsegin dut. Olatz. Miren. Ainize. Igor. Nor izan da putakumea. Bizkarrez jo naute. Momentu bat. Hau, odola da edo tomatea. Ametzetan nago edo hau, abuzu ikastola da. Oh, ene, G
jende guzti hau, nire aurrean, niri begira, zelotza. Ba, ni ere kanpora noa. Ezin da izan, ikusten ari naizena. Ba, ni ere kanpora noa. Ezin da izan, ni ikusten ari naizena. Ba, ni ere kanpora noa. Beno, hau froga bat baino ez da izan. Ideia hau frogatzen jarraitu nahi dugu. Gu Orman Poster kolektiboa gara. Hau abusu ikastola da. Zu Spiderman edo emakume bionikoa zara. Hartu papera eta ondo irakur. Gurekin proiektu hau ikertzen jarraitzea nahi dugu. Apuntatu zaitez! Hartu papera eta ondo irakurri. Hori da, hartu papera eta ondo irakurri, bai? Apuntatu zaitez! Hau bukatu da. Pasatu kaskoa kurrengoari. Bi segundutan berriro hasiko da. Hau bukatu da. Pasatu kaskoa kurrengoari. Bi segundutan berriro hasiko da.